Nik gauza bat bakarrik komentatu nahi non. Sartu gendun bere, oain dela astebete o idatzi bat udalan, baina eskatuko nuke hemendik aurrera gutxienez 48 orduko epe horrekin konbokatoriak egitea. Bai, vale. Hasiko naiz, ez? Jarraitu, ez? Vale. Pixka bat ustiapena orokorrean esaten nizuna zen, hori, 28.000 euro negatibo lortzen genitula, eta gero... Markatu, ez nago gaituta ni zea buelta. Bai, ez du laguntzen. Hori, 28.000 euro horiek, gero, presupuestarioki konparaketa egiteko, amortizazio inbertsitako diru laguntzen konparaketa, gehikuntza egiten da, eta maileguaren itzulketaren gastua ere gehitzen da. Orduan, emaitza erreala edo behintzat dirutan balio duna dia 100.000 euro negatibo, bale? Hor esaten nizuen bezala, batez ere, bazkideen berakadak egin digu kalte,
€65.000 inguru, eta Altamirako beste €20.000 horiek, ez? Dira datu garrantzitsuenak. Bale, pixka bat hori dira kontuen azalpena, ezakit hor galderak edo bazkezuen azalpenaren bat edo... Bestela bozkatu egingo dira. Aldekoak... Kontra... Eta abstentzioa... Batez, dana bota dezu. Elariz ez dut ikusi eta horregatik. Bale. Bale, bigarren puntua izango zen norbera lekarkeena. Ez dago gairik. Aktan jasoko dugu azalpen hau, pixa bat eta kontuak onartzen diela, hau batez, eta orduan akta horrela jasota geldituko da, eta normalean egiten duguna batzarra, nola urtez urte egiten da normalean, onartu akta bea, eta ja jasota onartuta gelditzen dalako. Orduan akta onartzen dezue, baiezkoa, danak, bale. Listo, ni. Arantxa dator, ez? Arantxa, bai, hasiko gara. Vale. Bueno, atxaleon, hasiko gara. Uztaileko plenokin, eta, lehenengo puntua ekainak 25ko plenoaren akta onartzea izango da. Ez dakit horren inguruan, zerbait dagoen. Nik gauz pare bat. Hor, komentatu gendunen, bretxa digitala... Horria? Lokalizatzen nahi naiz. Hogeita bigarren orrialden. Bai. Galde erregutan. Hor, bigarren puntun. Bai. Eten digitalari buruz gaitzerrendako puntuari lotuta, argiteria publikoa faroletan wifi hartzeko gailuak instalatuko direla esan du. Farola berrien argiteria publikoa berritu zenean, gaia aztertu zen, baina enpresa... hori da, hori adurrek erantzun zon. Nik esaten hona zan, farola horietan wifi kontemplatuta zegoela esleipena intzanen. Eta orduan horrez horrela gertzen. Bai, baina nik esan hon, eta gertzen ez dena da, esleipenean hori kontemplatuta zehola. Wifi jartzea farola horietan eta horrela. Eta gero, adurrek erantzun zuna izan zen, farola berrien, gero aurrekontzuk eta guzti hori. Bai, eta... Eta gero, hirugarren puntu, normaltasun itzulera sortzen ari diren egoera kezka adierazi non. Baita ere adierazi non, nere kezka, tabernan batzuk ez zutelako ixteko ordutegia behar da bezala kunpilitzen edo. Gero, milak, alkatek erantzuntzon hor agertzen dana, milak ere erantzuntzon agertzen dana, baina gero nik
hor esan hon ere bai, esaten hain nitzela, Santa Maria kaleri buruz, hain nitzela, aurreko asteazkenen, atxaldeko 7:00 ezin izan olako bertatik pasau. Eta ardura... A ber, bai. Zukian bereak, bai. intervenzioa ondoren, Albarezen aurretik zuk interventzioa bai. esagarria zen sartu. Bai, eta... Erantzen duen, aztezken baten ezin izan zuela... Nik ez esan hon, hitzeiten egitzen kasu bezala, aurreko asteazkenen, ezin duelako Santa Maria kaletik, esaten dut Urdin kaletik, ibili, zehon jendetzagatik, eta atxaldeko 7:00 bai. Eta atxaldeko 7:00 ziela, eta hori bai zala udalaren ardura. Garren puntu nabai hau zuk esan zen dula, zituen? Zein? Garren puntu honetan kantara zuk zingela, Bai, bai. Hirugarren puntu kantara bitxor zala. Jartzen do hiru eta jartzen zein da. Hiruzen baki... Bai. Ez? A ber... Aranburu jauna jartzen du eta gero falta zaio. Señor Bolinaga, lehenbiziko Bolinaga jauna esaten duzen. Denak zure dio. Bale. Eta gero erantzunak igual ez dira. Bale. Bai. Nik asatzen ditu hiru Bolinaga jaunak egindako hiru interbentzioekin. Bale, oso ondo. Ia agian denbora ematen bali jarriko izut eta ja lakta ondo jasotzeko, bai? Bale. Bai. Beste zuzenketaik, bai. Pentsatzen hau bigarren puntura, Hori zagatik saltatzen. Orduan, kainak 25 artean unarpena, bateko gozak. denak, ez? Eritzez da? Ez, baina azkenen 17 diet eritzez dago, esenik ez dugu eskatzen ditzalako. Perdón, esenik ez bai, hartako, Vale, 14. Eta lau eskatzen ditzalako. Bigarren puntua da, gaineko kateratza dekretuen berri ematea, horren inguruan galderarik edo. Bueno, hemen dago.
topatzen duten. Mozioa. Ez dut batera. Batera, hau. Bai, pasai, hirugarren, mozioa falta zaigu, hirugarren puntua da, hori da. Hirugarren puntua da, jasozan mozio bat, orain ardura, edo ez dakitze ze erakundek egiten duen herritarren ekimen batek aurkeztu zuen mozio bat. Mozioa nahiko luzea da, ez dakite irakurri baino nik uste dut, saiatuko naiz labur biltzen. Azkenean aipatzen duena da mozio honek, egoera hontan, COVID-19ak eragin duen egoera hontan, eta hainbat baldintza batez ere, bai ongizate mailan, langabezia mailan eta agerian geldidean egoera hortan, erakunde honek ordizia barkatu ez. Orain ardura erakunde honek eskatzen duena da, abiadura handiko trenean gastatzen ari dian diru funtso horiek bideratzea beste erabilera sozial edo gastu sozial horretara. Azkenean proposamenak bi puntu ditu, azkenean erabakian bi puntu daude. Lehenengoa da, udal honek eskatzea Euskal eta Espainiako gobernuei krisiaren ondorioak arintzen laguntzeko handitu ditzatela oinarrizko gizarte zerbitzuetarako eta krisiak eragindako sektorentzarako laguntzetarako aurrekontuak eta horretarako abiadura handiko trenaren obretarako eta proiektuetarako erabiltzen diren funts publikoak erabil ditzatela, horren beste obra eta proiekturik geldiarazi egin beharko liratekelarik. Eta bi, hartutako erabakien berri ematea Espainiako gobernu, sustapen ministroari, Euskal gobernuari eta komunikabideei. Gure partetik mozioaren kontra bozkatuko dugu, azkenean arduraz eta jokatzeko. Proiektu hau urte asko hasi zela eta bere ritmoak izan ditu, baina uste dugu eta behintzat horrela sinisten dugu nazioko osuntutik eta horreka osuntu batetik azkenen gure ekonomian baita lagungarria izan daitekela eta dagoen bezala ezin dela atzeagota. Bestalde esan, bat gatozela noski gaur sortu den COVID-aren inguruan, ondorio sortu den krisi honen inguruan sortuko diren beharrei aurre egin bat zaiela, eta hori bai, noski horren alde gaudela, eta erakundeek baita nik uste zentzu horretan, udal mailan bezala, foru aldundi mailan bezala eta eskoletza mailan bezala, Espainiako gobernua bezala, bere neurriak edo edatzen ari dela ere baita horri aurre egiteko, edo oraindik ez dakigun, etorriko denaren, ez dakigunaren horri aurre edo egiteko. Saiatuko naiz Esango guk alde bozkauko dugu. Batez ez, kontenido infrastruktura berez hobeten infrastruktura puntu horregatik, baizik eta orokorki. Gu lertzen dugu, ikertu egin behar direla edo aztertu egin behar ditugula bai aurrekontu bai inbertsio guztiak eta badakigu nolabait COVID-19 historia honekin lehentasunak ikusi agiri agertu direla, agiri dare zeintzuk izan dira, ez? Bai osasuna, bai zaintza eta bai hezkuntza batez inbertsio beharrezkoak ditula. Eta ez ditugu bakarrik gure aurrekontuk eta gure inbertsioak, udalaren aurrekontuk eta inbertsioak aztertu behar, baizik eta orokorki guztiarenak. Eta orduan, berrikusi beharko die guztik, eta horregatik ados gare, kasu honetan, eskatzen durako, guk askoz gehiago eskatuko genuke, baina, hola dagoela, hortxe mantendu ingo dugu gure baiezkoa.
nosotros compartimos la opinión de Unidas Podemos de que hay que revisar todas las partidas presupuestarias. Se refiere, me imagino, a las partidas presupuestarias del Gobierno de España, incluso de las comunidades autónomas. Pero bueno, como esto es instar al Gobierno de España, vamos a hablar de ellas, ¿no? Me imagino que Unidas Podemos en su momento pues tendrá sus aportaciones en el Congreso y en el Ejecutivo español para dar esta opinión que dan aquí en el Ayuntamiento, darla también allí. Por mi parte, nosotros pienso que es una moción poco informada, en primer lugar. Poco informada. Se trata de paralizar unas obras, unos proyectos, y no se pone la cantidad que eso puede suponer para el erario público. Más desempleo, indemnizaciones a empresas que ya están ejecutando las obras, paralización de pedidos que pueda haber en empresas como CAF. Yo creo que eso tendría que haberse puesto al lado de los 2.500 millones que puede suponer ese hipotético gasto en lo demás, ¿no? Eso impide que podamos dar una respuesta contundente, pero bueno, en principio, solamente por la incertidumbre que puede generar esto y por el desempleo que puede generar, nosotros vamos a votar en contra, y sabiendo que efectivamente que todos los servicios sociales, educación, sanidad, van a necesitar una recomposición en cuanto a inversiones, pero pensamos que en su momento el Gobierno del Estado y las comunidades autónomas pues enfocarán el tema como es debido. Los dedos. Por alusiones. Nada, minutu bat, Bueno, lo de Unidas Podemos lo mirarás tú en el Gobierno en Madrid, yo estoy en el Ayuntamiento de Ordizia y yo me refiero que no solamente tenemos que mirar y revisar nuestros presupuestos como nos ha sido impuesto desde Diputación, por ejemplo, el 20% menos de ingresos por otro tipo de situaciones destinadas y como justificación de este COVID-19. Y en cualquier caso, tu argumento de que esto va a generar más desempleo, pues no estoy nada conforme, sino que lo que hace es trasladar las inversiones, ese dinero, a otras partidas y se va a invertir en otro tipo de puestos de trabajo que posiblemente sean más beneficiosos y que han visto que efectivamente son necesarios. Con esta crisis se ha visto perfectamente. Bueno, nik uste, guk ere zentzu baten bai gustatuko litzake alde batetik ñabardura bat itea, baina alde bozkatuko dugu lehentasun printzipio gategatik. Nik uste hor aipatzen da, geldiarazi hori Iñakik ere aipatu du, nik ez dut uste, nik behintzete eta aldeko bozka horretan momentu hontan ez dakit ez da planteatzen, nik uste zentzu batean ere tamalez lerro asko igaro dia eta ez dakit nik azpiegitura honekin gertatuko da, baina iruditzen zait beste esparru guztitan lehentasunak markatu, murrizketak etorri zaizkigunen, 20%ak eta bar jasaten ari geanak, eta kasu honetan etengabe mantentzea lehentasunezko proiektu bat balitz bezala eta ez ematea beste lekutan egon dien murrizketa horiek, nik uste dut momentu hontan bai eskatu daitekela geldiaraztea, normalean geldiarazten esaten dugunean martxan dauden gauzak, noski langilek daude eta bar, baina hemen etengabe aurrera goaz, eta nik uste kontutan eduki behar dela proiektu honek bere bilakaeratik izan duen garapen hortan gaur egun badakigula, eta esan dezakegu Frantziatik lotura ez dala etorriko epe labur batean, hegoaldetik lotura ez dala etorriko epe labur batean, eta nik uste kronograma hori erabat aldatu dala, eta jarraitzen ari gea inbertsio mailan aurretik pentsatzen gendun kronograma batekin, ez dala beteko, badakigu ze esan digute, goitik eta betik esan digute ez dala loturarik egongo, eta nik uste dut horregatik guain momentua badala esatea, gauzak mantxotu ditzazkegu, guain lehentasunak beste batzuk dira, hau pasako da, eta bere garaian hartu beharko dira erabakiak, baina nik uste dut zentzu hontan beste esparru guztitan erabateko murrizketak jasaten ari geanen, hainbat proiektu izar edo ez dakit zergatik mantentzea hemen ezerrez gertatuko ez balitz bezala, nik uste dut kuestionagarria dela behintzat, eta guk horregatik alde bozkatuko dugu.
Orduan bozkatuko dugu aldeko bozka. Kontrako bozkak. Danak ez da? Bederatzi alde, 7 kontra. Kontra da? Vale. Eta hurrengo puntuarekin, aurretik, Iñaki ez zaitut harrapatu eta ez dizut komentatu, hurrengo puntu honekin, emakumeen indarkeria erantzun publikoa emateko protokoloakin, eskatu nahi dizuet, edo proposatu behar dizuet mahai gainen uztea eta adieraziko dizuet zergatik. Badakizue aurreko asten herritartasun batzorden, berdintasun teknikariak azaldu zigun eta testuan ere horrela jasotzen da. Aspalditik egindako lanketa bada, gutxienez Josemik aipatzen zian 2018tik, instituzioari udaletxei dagokion protokolo bada, baina egie da, azken aste hontan, eta martxotik honea azkeneko COVID-eko bilakaera hortan, hitze egin dela ordiziko emakume taldekin, bidali zitzaien dokumentua, modu telematikokin egin da, baina bai adierazi digute, ez dakite o ez talako ondo ulertu, ze esaten dut aspalditi datorren kontua dela, baina berriro beste modu baten aztertzeko, berraztertzeko, ikusi nahiko luketela, hobeto, eta uste dut gutxienez naiz eta atzetik datorren gai bat izan, eta printzipioz landuta egon gai bat izan, nik uste dut, komeni dela horrelako protokolo bat erabateko ordiziko emakume mugimenduko talde guztikin adostuta onartzea. Pentsatzen dut iraien bilera bildu barko gehala beraiekin, dituzten zalantzak edo behintzet argitzeko, eta nik pentsatzen dut zentzu hortan bai proposatzen dizuet, nik pentsatzen un erabateko kontrastea eta oniritzia eman da zutela ordiziko emakume taldek, eta batzuk behintzet bai adierazi digute ez dutela bere egiten, o ez duela guztiz dokumentua aztertu eta bere ekarpenak egin. Orduan, zentzu hortan hori horrela adierazi dute momentutik proposatzen deguna da ez onartzea pleno hontan eta mugimendu feministak erabat bere egiten dunean edo aztertzen dunean berriro onartzea ekartzea. Una pregunta. ¿El técnico de igualdad sabe la...? Nik ustez, hainoi enbasazko ditza. Ez dakit gehiago izan den, garai hauetan eta COVID-eko garai hauetan eukideun komunikazio, e-mail, bilera gabeko komunikazio hortan, eman dan gaizki ulertu bat edo zer, segia da dokumentu ez dela berrie, baina nik ustez, gaizki ulertu hori konpondu arte, hobe dela mahai gainen uztea eta... Bai, ez nik uste tolaxi izan zala gaizki ulertu bat berdintasuneko teknikarik badakin nik atzo berekin telefono zitzain nun, nik uste beraien arteko gaizki ulertu bat izan dela, beraiek hitzein dute beraien arten, baina igual ez die ulertu eta baten aldetik pentsatu da informazioa eman dela behar dan bezala, besten aldetik pentsatu da beste modu bateko bilera bat inbehartzala, eta orduan, eskaera bate onda, eseitzeko beste modu batea eta benetan dokumentu eskuarten hartzeko berriro, naiz eta igual Josimik bere momentu adierazen bezala 2018tik datorren eta bere garaien baita teknikarik adierazido eskuarten eukizala eta landuzala, baina berriro eseitzeko eta lantzeko eta bada egie garai nasi hauetan gaizki ulertun bat eondala hor. Ana, proposatu behar da, bozkatu behar da mahai gainean uzteko? Bozkatu behar da mahai gainean uzteko, ez da falta inolako formeri txostenik, hasieran bozkatu behar. Barkatu, mahai gainean uzteko proposamena, aldeko bozkak. Denak ez?
Eta orain bai galde erraguak. Bueno, nik lehen hau komentau dut Majoriko batzar orokorran, eskatuko genizueke epekin, komisioen epekin eta fin ibiltzea. Zati, bueno, batzar orokorrakoa egun batekin jaso deu, eta beste honen adibidez ongizateko komisioan, ni dokumentazioa behu nintzen, da, hori, fin ibiltzea. Eta gero, bialtzea ere eman gendun korreotara. Gauzak hobetze arren, ez dakito azkartze arren komentatu genduna aurreko esteko bileratan, sortu zian, informatikatik sortu zian zerrenda batzuk, zuzenean ja plenoa, tokiko gobernu batzordeak bakoitza ditun kide horietan, erresteko lana eta automatikoki egiteko. Hori erabili gendu, printzipio zerrazteko, eta zein izan da gure sorpresa horreko, gaizki, badirudi, gaina nik esan diete, ez naiz fiatzen, zerrenda guzti horiek ezabatzeko, sobrare ordizia gaina .eus edo dominu horrekin bakarrik funtzionatzen do, orduan, zeuden bakarrik e-mail horiek, nik uste adierazi zaie, informatikari eta bestela, aspalditik ja badakigula zeintzuk dien e-mail horiek, elbide horiek, ez diela horiek erabiltzen, eta nik ja esan diete, zerrenda horiek deusesteko, ezin baldin bada erabili modu, bakoitzak dauken korreo horrekin ezin dela, eta baita ere, bai planteatu diet ere, aldatzeko deialdi sistema, eta deialdia bialtzeko zinegotzi guztiei beti, eta deialdian data lekua eta jartzen den bezala, jartzeko zeintzuk dien partaidek. Partaidek, esan nahi dut, naiz eta izan tokiko gobernu batzordeko deialdia, edo antolaketa batzordekoa, edo dana dalakoa, deialdia azkenean zinegotzi guztiei bialtzea, beti, eta deialdi barruan ja jartzen donean eguna gaizerrenda eta hor jartzea bakoitzean zeintzuk dien partaidek, eta hola, bakoitzak jakingo do, badan edo ez dan, baina informazioa jasoko do, eta bermatzen deu denak jasotzea, eta jakitun izatea, eta ea lortzen deun beste dinamika bat. Eta epek. Bai. Beste galderaik. Orduan eben bukatzen dugu, eskerrik asko. Ondo pasau porrak dituzuenak. Eta, uste esan dizuela, aldizkaria eta hori, bakoitzantzat, hartu eritzen zat.